Pipi galtzaluze dendaz denda. Pipi bakar-bakarrik bizi da Mosolo mendi izeneko etxean. Baina ez pentsa gaizki bizi denik, bai zera. Nahi duenean oheratzen da, eta nahi duenean joaten da eskolara. Pipik bi maskota ditu, zaldi bat eta tximino bat. Baita bi lagun ere, Tomi eta Anika. Maleta zahar bat ere badu, urrezko txamponez betea. Urrezko txampon horietako batzuk hartuta, erosketak egitera joan da gaur Pipi, Tomirekin eta Anikarekin batera. Denda asko daude hirian, eta gaur jendez beterik daude denak. Haur batzuk gozoki dendara joan dira. Baina haur gehienek ez dute dirurik eta kanpoan daude erakusleioko jaki gozoei begira. Sartuko algara gozoki dendan. Galdetu dio Tomik Pipiri. Bai, guazen. Erantzun du Pipik. Eta barrura sartu dira. Eman 18 kilo pasteltxo. Esan du Pipik, urrezko txampon bat erakutsiz. Saltzailea, azkar hasi da pasteltxoak poltsa handitan sartzen. Baina Pipik 72 karamelu poltsa, txokolatezko 103 barratxo eta gozoki gehiago eskatu dizkio gero. Haze litxarreria festa egin duten. Pipik dendakanpoan zeuden haur guztiekin banatu du erositakoa eta ez da ezer ere sobera geratu. Guazen alboko dendara. Esan du Pipik, eta jostailu dendan sartu dira denak. Pipik eskubete urrezko txampon atera du sakelatik, eta aurrek jostailuak erosi dituzte. Denda ia hutsik geratu da. Dendatik alde egin baino lehen, Pipik txilibitu bana erosi die aurrei. Kanpoan, han hasi dira denak txistu ta txistu zarataka. Ixo! Esan die udaltzainak oso garrat. Eta etxera bidali ditu erositako jostailuekin jolastera. Astrid Lindgren.